de amor. Luis Mariano izango da abuztuko protagonista, izan ere Irun bere jaiotzaren mendeurrena ospatzen ari da. Datorren larun batean, hilaren 16an, Ficoban, gaueko 10etan, Luis Marianoren bizitzari buruzko opereta biografikoa izango da. Irundik mundura. Orkestrak, abesbatzek, bandak, baletek, pianistak eta abarrek zintzo errekreatuko dute irundar xansonier ospetsuaren bizitza. Sarrerak salgai hilaren 12tik aurrera 5 €.